Nekatuta zaudete beti berdin jakiteaz? Ez daukazu lago hori festivala handi bat egiteko? Hemen hartor, dazte festivala, ez behitza, arrote zina. A ber, gure ideia ez da bakarrik jaialdi batek hartzea. Leku seguru bat egin nahi dugu guretzat. Gazteontzat. Gure arazoetatik ihes egiteko leku bat. Gure lagunekin ondo pasatzeko festa bat. Eta gizarteak jartzen digun hainbesteko pisua kentzeko leku bat. Badakit, ambizio handiko zerbait da. Baina mesedez. Konfientza izatea. Denok bat egiten badugu, lortuko dugu. Baina bai, hori zure eta gainerakoen esku dago. Denok batera.